Ezetza jasotzeak mina eman zianen, deabruak intratuan ez ezagundu nintzen, gaizki zeon dena ikusi ez. Ez nuen iragarri argi dago orain, eskeni naiz edonon inon aurkitu gabe, ta ni ahaztu 32 urtez. Esan berriz, zein zaila izan den barne prozesu hori. Ieskordenaren aurren mina eta babesa eman dit gaur barneko honek. Atzera begiratuz postutzen naiz askotan, pasa ditugun danak lubren zintzilikario, gaur hildan bagina, gaur hilda bagina zenbat ginake arro. Izan gaitezke zerbait ezer ezean ere, saiatu behar gera ondokoak xamurtzen, tarazok ondo neurtzen ikasi. Ez zaidazu esan berriz, zein zaila izan den barne prozesu hori. Ieskordenaren aurren mina eta babesa eman dit gaur barneko honek. Egunero esan ohi dit Sumendionek, kanta zure buruari entzun nahi dutenei, agian ez asko baina bada zerbait, kezkak baztertu daitezke une hau entzun. A la primera izateko nahiko ondo haseke hau igokoet.